Fredi ondo, eiten dizu txapel beltzak. Segidilla baten ere, ez zaizkit sartzen eskertzak. Besarkada bat famili, kuadrilla eta lagunentzat. Musu handi bat libre izan beharko luketenentzat, ta ezkutuan daudenentzat. Baina azken aldarri bat bota nahiko nuke behintzat, ezinezkorik ez dago, ez du balio ezetzak, ta ez baduzu sinisten, hartu hau adibidetzat. Borrokatuz gero egi bihurtzen dira ametsak. Borrokatuz gero egi bihurtzen dira ametsak. Zuri Frediton mila zorion, beste zeiroi besarkada. Animo berbak kartzeletara, ta noski urrunetara. Txapelketatik deskantzutxo bat, hartu behar dot nik jada. Bertsoa ez da lehia bakarrik, ta hori importantea da. Beraz entzule nahi dozunean, plazan alkartuko gara. Plazan alkartuko gara. Jone motiborik barik, txupauko dozu kartzela. Hemendik bidaltzen deutzut, mozu naranja itzela. Zuen txaloakaz gure, aite osatu daitela. Ardatz beti gugan zagoz, zauzen lekuan zauzela. Aurton taularatu dugu, musikan andra tropela. Euren maitasuna izan da aurtengo nire txapela. Munduak jakin daiala, mundialak zariela. Munduak jakin daiala, mundialak zariela. Nik jakiterako zein zen, hitzen soinutan neurria, bik aurrez egina zuten, lan bat ikaragarria, hizkuntza zahar bat ikasiz, eurentzat zena berria, ahaztu zituzten lotsa, beldurra eta larria, gurekin euskara hutsez, busti zuten eztarria, baita euren artean ere, hori da harrigarria. Aita ama zuen lana, dugu eredugarria, horrela baino ez baita. Euskaldunduko herria. Behin bertzotan hasi nintzan, neukazanean 14. Rara avis bat nintzan ni, bertsoaren antiarau, horren adierazgarri, Goierrin entzun eban hau, emakume bilbotarran, ta bertzotan dakizu guau. Lehen konplejuak neukazan, orain nazenaz harro nau. Bada Bilbo euskaldun bat, batzuei gustau edo ez gustau, gaur Miribillan dagota, euskeraz bizi gura dau. Gaur Miribillan dagota, euskeraz bizi gura dau. Lagun handi bi topeka ikusi, ta ni begira ederto, euroka sartu naz podiumean, ta horrek meritua deko. Beñat zeu baino ez zinen falta, maila artez mantentzeko. Zuok gaur bezin hobeto, zuok gaur bezin hobeto. Arantzatxu bat geratu jata, gusur txiki bat tarteko, beti hain gozo hartzen nauena, neure rarezak tarteko, zelan ez dot ba maiteko. Zeuretzat aita, zeuretzat ama, gaur hemen zaudetelako, zeuretzat Julen gora bihotzak eta bera prakak txato. Zeuretzat Moises, zeuretzat Pili, gaur bertso bakoitza malko, Hodei Egiluz ezin dut ahaztu, triste baitago galdako, ez da Iñigo Cabacas ere, euren gurasoentzako, Toni Maribirentzako, Itziar Txiplazentzako, agur hau zuoi sufritzen duten aita eta amentzako, zuen semeen eta alaben sostengu zaretelako. Aurten txapela neuk emoteko, egin eustien eskea. Ara gatxaiat une honetan, hauxe dana sinistea. Pozik nago ni ze saio ederra, zuek hortxe ikustea. Mila zorion zuretzat, Fredi, bihotzez maite maitea. Ore bada hemen niretzat,. Zuri txapela jastea. Ore bada hemen niretzat, zuri txapela jastea. Cristina Mardaras. Ta zorionak beste zazpiroi, berdin mutil, berdin neska. Nire bihotza pozetan dago, pozez gainera gainezka. Ederra izan da gaurkoa eta holakorik inun ez da. Ta nahiz herriko ardura izan, etorkizuna dan kezka. Gaurkoa ere garaipen bat da, ta egin dagigun festa. Gaurkoa ere garaipen bat da, ta egin dagigun festa. Eta plazer galanta, Cristina Mardaras, oholtza baten gainean ikustea. Sasiartean bideak urratzen aritua bere garaian, esan dugu, 1982an egin zuela lehendabiziko Neure plaza, aldetik besterik beste garai batzuk ziren, plazer bat izan beste da, egoera bat. eskerrik asko guztioi. Gaur, eta orain entzun daigun geroz eta txapeldunaren normaltzago ditugun agurra. gauza asko, Freddy eta bide asko Paya zabaltzea egokitu zitzaion Cristina Mardarasi, eta gaur jaso du Miribilaren esker ona. Eta orain bai, orain txapeldunaren agurra, Freddy Paya. Hola, ondo. Barkatu txato, ardatz ta harkaitz, heriotzaren krudela, barkatu manez orkatz lezuri, gaur ondo irten zait kartzela. Barkatu ama, Xabier ta Itxaso, ta nire lagun tropela. Kanposantuan zin egin nuen, aitarentzat da txapela. Berarengandik asko ikasi, ta jarraitzen dut horrela. 3 urte joan zinela, tala ere hemen zaudela. Eta euskeraz eskaintzen dizut, gure artean ez bezala, itsas gizonen zeruan ziur ikasiko zenuela.